Felix Inurategiren izenak bizirik dirau Karakorum mendien Bailarako Matxulu deituriko herrian. Duela 10 urte, Rustam Ali eta Jetarrekin batera, Felix eta lagunek nangapar baten gizon bat erreskatatu ondoren, jaso zuten sariarekin Matxulun mendi eskola bat sortzea erabaki zuten. BBKaren laguntzaz, Felix Fundazioak glaziarretatik datorren ibaitik gora ur ponpaketa sistema eraiki zuen gero. Gari soroek ura izango dutela bermatzeko. Euriak eskasak izaten dira eta nekazariek udako guztari esker irauten dituzte Karakorumeko negu gorriak. Arrezkero, Fundazioak Bailarako espektatiba ekonomiko eta sozialak handitu nahi ditu. Lehenengo behaien alimentaziorako baratzagintza da gure ustez alternatibaik egokina eta ekonomian pentsatuz, behaien ekonomian pentsatuz baitare. Hau bezalako bi negutegi egin dituzten neguan ere barazkiak ekoiztu daitezkela erakusten dutenak. Rustam Alik nangapar bateko gizona erreskatatzeko erabili zen bidoia zamatu zuen. Orain Fundazioko presidente bezala zera dio, erabat burututako lanei esker irabazi dugu Euskadiren konfiantza. Xarbi Nima edo egunsentiko argia da Felix Fundazioaren beste eskola honen lema. Alfabetu gabeak dira nagusi eta gaur eguneko inflazio izugarriaren astinduz eskolak eskura ezinak izaten jarraitzen dute baltiarrentzat. Fundazioaren hau eskura daukate mutikoek eta neskek ordaindu beharrik ez dute, eurak izaten baitira pobrezia gehien xamatzen dutenak. Gari soroetan eta albarikokeak bildu edo lehortzen, egurra jasotzen edo besteak zaintzen lan egiten dute. Gaztetan eskontzen digutenean eskola uzten dugu, dio Marianek. Aliak ere ez du oraindik eskondu nahi, ez jauna. Mendizale Euskaldunen erakundekoek begirunez eta konfiantzarekin egiten dute lan euren bazkide baltiarrekin. Ez emakume jasaten duten aukeren ukapena oinordetza kulturala dela sinistuz, baina justizia sozial handiagoa lortzeko bidea barrutik ereindako hezkuntza dela aintzat hartuz.